Bueno, bueno. ¡Marcelo Tavendi! ¡Marcelo Tavendi! ¡Marcelo! ¡Semos! Oso look berezia da kartzo, zure alkandora mitikoa, baina gero bruxa, zapia, panderoa. TV3 editorri nahi eta bane. Onda, xe, kantatu dezaket. Bai, baina, zer zabiltza, hola, hogeita lautikan, o zer zabiltze? Bueno, baki, kofi, berti, eta bera, eta aieteko akordio, eta gazta zati bat, eta eskoziako referendum, eta bera, eta gitzakatea, eta, bueno, fun, eta txin. Eta gular garria da, eta ze kantatu nahi duzu. Bueno, nik uste argi dago, ez da, alako batean nahi beren usten, eta bera, sensibilizazio, eta autodezu, eta jarru nientzako, baina uste, karro bida, eta TV3 eren unauk, eta dor gaitu, eta metxazu, izugin lehen guanean honitxon, eta bera, eta arti dut nekiko, eta gero txipitxapa, plun. Zoragarri ze. Bai, bueno, argi dago, azkenean, bueno, aire bakitzeko eskubidea hor dagoela, eta aietan, eta kofi berti, eta berti kere, eta kofi kere zen neko, eta gero arren lor goñon, eta horre zer zen, eta fin fan fun, txilpun. Ba, nahi duzunean, Marcelo, aurrera! Bai, kamara egon izango, ez da. Bai, ba. Bredauste, bredauntean, bredauntean, burujabetasun. Bredauste, bredauntean, bredauntean, Arnaldo Logroñon. Bredauste, bredauntean, Kataluña autodeterminazion. Bredauste, bredauntean, berriako arpide dun. Rima konsonantea. Euskal Etxean haitzak egon Bartzelonan eta Roma. Zai ez dikiten beti gure da, bertira, sentzu da, pantumaka. Ah, pantumaka? Bai, kontuz. 2008ko azken gauza ulertu indiot uste, zain, Martxori. Pantumaka ekarri ez du saskirako noski. Bai, sexton zan dut. Ah, hori altzen, hemen zenekarren. 18 gramoko pantumaka. El correo kin bituta atzen un izango, ez da? Ez. Berria. Urtsi urkizu eta ateiu, eta, bueno, frantzimo biktimak eta iturko ditu nupen, eta bilduet, emezortziko, xistorako. Vale, bai, hau xistorako, osondo. Bueno, argi dago, azken nien, aieteko zera, kastazati bat, ez lehoke, gaizki hemen. Ez, beste gure esku dago. Ja, Martxelo, ze eskatzen diozu, azkeneko hau zahat, barkatu, 2008a izan eskatzen diozu, Martxelo. Bueno, atzo, Bartzelonan, Artur Masek eta izketan, eta Karol Robida sentidun, eta, bueno, erabakitzeko eskubi. Nuse argi da hori. Orduan galdeketa 2008an ingo da Katalunia. Bore guzti, galdeketa herrixea baina, zetik aieten argi gertu zen. Eta gero, Barzona eta Martena eta Iztitan eta Berti, Kofi, Berti eta Rufik esan ziren argi eta garbi. Orduan, hor dago, eta beste gabe, hartu ezagun eta gehiago esku. Osondo, Martxelo, earki. Venga, apa, Martxelo. Martxelo, tamendi! Urte berrien eta... Urte berrien, izan ongi! Eta ziztaren bateo berrientzeko... Bale, bai. Izan ongi, Martxelo!